Hola a todos. Buenos días. Kaixo guztioi, egunon. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkizuegu Radio Televisión Españolen izenean hemen egotea gaur, prentsaurreko honetan. Somos Cine de la Corporación, enpresaren Somos Cineren balantzea egingo dugu hemen ere bai, eta nola ez, La Llamada filmari buruz hitz egingo dugu. Besteak ezer baino lehen, omenaldia egin nahi diogu, edo gogora ekarri nahi dugu, Antonio Isasi Isasmendi zinemagilea, oraintxe konturatu jakin izan bai dugu zendu egin dela bere azken filma, El aire de un crimen, aurkeztuko da, hemen aurkeztu zen gainera, 1988an Donostia Zinemaldean, eta Fernando Reik filmarekin zilarrazko maskorra eskuratu zuen, eta filma orain berriz emititko dugu zuzendariari omenaldia eginez. Mahai honetan Fernando López Puig daukagu, Enrique López Lavigne La Llamada filmaren ekoizlea, zuzendariak, los Javis, ez izenez ezagutuak, Javier Calvo eta Javier Ambrosi, eta Macarena García, Ana Castillo, Gracia Olayo eta Richard Collins Moore aktoreak. Fotokolean egon gara belenkuestarekin, baina joan egin behar izan du bere antzeslanarekin jarraitzeko. Bera hemen egoteare asko gustatuko zitzaiguke, baina ezin izan da. Radio Televisión Españolak babes ematen die zinemari eta nola ez zinemaldiari, eta konturatuko zineten aurten babesleak izateaz gain, zinemaldiaren babesle, 21 izenburutatik 8 Espainiako filmetan parte hartu duela Radio Televisión Española. Honako hauek dira izenburuak, aurkezleak esango dituenak. El autor de Manuel Martín Cuenca, Lobin Pablo de Fernando León de Aranoa, Una mujer fantástica de Sebastián Lelio y Operación Concha de Antonio Cuadri, y también el documental sobre... Horretaz gain, Alberto García Lix buruzko dokumentala, La Niña de Sombra. Gainera, aurten, babesa berezia izan da, Kontxatik pasiatu baduzu set izugarria zoragarria jarri dugu hor, ikuspegi ezin hobeekin udaletxearen ondoan, ez baduzu ikusi gure seta hurbildu zaitezte, ze programa asko ari gara bertatik egiten zuzenean. Donostiatik ari gara honako programa hauek aurkezten. Corazón, España Directoan ere hemendik egonda, nola ez txeko zinema programa guztiak, versión española, Días de Cine, Historia de Nuestro Cine, Cine de Barrio, Atención Obras Cultur programa, Flash Moda, Torres en la Cocina, eta irratiko programak de película, El Séptimo Vicio iba de Cine, eta eguneroko programa bat, rtv.es Play Cinemaldia, conexiones por la mañana, con amigas y conocidas, goizeko programa, amigas y conocidas, eta nola ez nabarmentzekoa da albistegietako kideen estaldura, baitare 24 orduko programa berezia, eta La 1ko albistegiak eta La 2en ere bai, etengabe ari zaizkigu zinemaldiaren bilakaerari buruzko albisteak emanez. Lehenik eta behin Fernando López Puig emango diot izena Televisión Españolako zinema eta fikzioko zuzendaria. Eskerrik asko, Televisión Española entzatu orea da hemen egotea berriz Donostian. Elena gauza asko esan ditu xetasun guztiz, zertan oinarritzen den gure zinemaldiarekiko babesa eta zenbat maitasun eskaintzen diogun hemengo zinemari, filmen proiektua, proiekzioa, garapena eta nola ez igorpena, emisioa hori dana egiten dugu. Eta Espainiako zinema industria gure kateen bitartez haren berri ematen dugu, Espainiako industria nola dijoan, zer sortu duen, ze produktu dituen, ze eduki. Versión espainolan ere, La 2 katean, igandean horren berri ematen dugu, erabat teko babesa da gurea zinemarentzat. Aurten oso aurte aberatsa izan da, palmaresari begira, sariei begira eta partaidetzari begira esan dugun bezala, eta
oso pozik gaude hemen egoteaz. Gainera, La Llamada film zoragarria iruditzen zaigu. Gaur gauean, Life and Nothing More, La Vida y Nada Más ere aurkeztuko dugun, ere inglesa ez da oso ona, baina izenburu hori du. Film hau ere oso polita da, eta oso gomendagarria dira. Zazpiterdietan ikusi dezakezue premierra, eta 10etan kursalean. Egonga da La Vida y Nada Más. Aurretik bideotxo bat ikusiko dugu, azken urtean Radio Televisión Españolak egin duena erakusteko zinemaren arloan, noski, egin duena erakusteko, hortxe bideoa. Detrás del mejor cine español siempre está Radio Televisión Española. Genial. Participamos en su producción. Forma parte de nuestra vida. Colaboramos en su promoción. Ha aprovechado su estancia aquí en San Sebastián para presentar. Impulsamos su difusión. Lo apoyamos de principio a fin. Radio Televisión Española. Somos cine. Bueno, pues esto es un poco resumido. Horixe da laburpena, aurten zinemaren inguruan, industriaren inguruan egiten duguna erakusteko, eta orain, nola ez, Enrikeri eman nahi diot hitza, pixka bat, La Llamada filmarekin buru belarri hasteko. Enrikek zerbait esan nahi badu, egia esan ustekabean harrapatu na honek. Nik eskerrak eman nahi dizkiot Televisión Españolari, ez bakarrik hemen daudelako, baizik eta beraiekin egin ditugun bi filmak, Veronika eta La Llamada oso film, bihotzez egindako filmak dira, eta gainera nik uste dut oso komertziala dira, arrakasta handia izango dutela. Veronikarekin ikusiko dugu, baina La Llamadarekin argi dago. Hemen La Llamadarekin gaude, egia esan bidai bat izan da benetan. Nik parte hartu dudan film guztietan, hau izan da benetako bidaia bat. Taldea, familia bat zen, nik aiek ezagutu baino lehen, eta zaila izaten da familia batean sartzea kide ez bazara, baina erabat lotuta nago haiei. Nik uste dut atzoko prensa pasea zoragarria izan zela, eta 11.000 dei hasi gara jasotzen. Ez bakarrikan filmean parte hartu dugunok, hemen badaude batzuk, baizik eta inolako aurreiritzik gabe, bidaia horri ekiteko adorea duen edonor, ez da? Bizitzaz betetako filma da, eta segituan sortzen du empatia. Nik antzeslanarekin ere empatia oso ona, konexio oso ona izan nuen, baina nik uste dut La Llamada filma desberdina dela, ez? Bi lenguaiak zinemakoa eta antzerkikoa desberdina dira, eta La Llamada filma oso deigarria da, asko erakartzen du. Hitza eman nahi diet filmean parte hartu duzuen, ez du edalako monologo bat egin nahi. Nik uste dut galderak egin diezazkiek egula Anari, Makarenari, nola ez, Los Javis taldetxoa bikoteari, Graziari, Elenari ez, hor moderatzen ari delako. Askok ez dakite, zu izan zinela Enrique antzeslan hori ikusi eta esan zuena, hemen film bat dago. Zu zara gu gaur hemen egotearen erroduna, ez da? Bai, behingoz izan nintzen antzinako ekoizle bat bezala, ez da? Kamisetak erostera joan nintzen, eta ni kamisetak saltzen ari nintzen, eta nik ez nekien berai ez zirela egileak. Ze jarraitzen dute erakusleioaren atzean, omaiaren atzean, kamisetak saltzen, eta askoz ere gehiago gustatzen zaizkit egileak horregatik. Nahi baduzue, galdera txandari ekingo diogu, mesedez esan izena eta zer edabidetatik zatozen. Egunon, Soraya naiz, Teledonostitik, ez zaituztet zoriondu nahi, egia esan, nahi dudana da eskerrak eman bihotzez. Eskerrak eman nahi dizkizue lehenik eta behin zuekin eta horrelako proiektuekin erakusten duzuelako, jende gazteak asko duela esateko
Gogo asko dugu gazteok, sentimendu asko kanpora ateratzeko, bihotzak idatzen gaituela, eta hori dela munduko gauzari garrantzitsuena, eta ni zuen belaunaldikoa naiz, eta horregatik eman nahi dizkio dizuet eskerrak hau egiteagatik, espero dut Goya sarietan ikusiko garela, eta galdera egin nahi dut. Atzo, ez da nire galdera, baizik eta atzo filma ikustera joan ginen erredaktore guztiena. Egia esan, jendeak ez zuen aretotik atera nahi, inoiz ez nuen alako horren beste farre egin zinema areto batean. Eta gustatuko litzaidake kontatzea edo erantzutea nola sortu da historio hau, zer nahi duzue? Nik egin du nire gogoetan, nire metaforak eta filmak izan ditzaken esanaiak, nola jaio zen hau? Nola esan zenuten hau pantailara eraman behar dugu horrelako gidoi bat? Lehenik eta behin, millennial belaunaldia zoragarriak gara, naiz eta jende askok sorbalaren gainetik begiratu, adibez Javier Mariasek, ez dut uste berak, Mariasek belaunaldi honetako inor ezagutuko duenek, askeak gara, libreak, ez dugu baimenik eskatzen, ez dugu baimenik eskatzen inorri. Eta azkenean da, nola jaio zen, Javi eta ni garenetik, gure iraganetik, nik beti buruan izan nuen historio bat, nire arrebak kontatu zidana, bere ezagun bati buruzkoa. Korbatxo sukaldatzetik dator, pensatzen dut, ez dakit. Nik beti izan nuen historia buruan, Makarena kontatu zidana, bere ezagun batek, bere familiak fedean ez zuen, pertsona hau, neska hau, eta berak behin Jainkoaren deia jaso zuen, eta erabaki zuen bere bizitza Jainkoari eskaintzea. Eta orduan, bera alde egiten ari zenean, bere familia oso goibel jarri zen, eta esan zioten, ezin zara joan. Eta nik beti izan nuen ideia hori buruan, zenbateraino sinisten dugu zerbaitetan, zein da sinismen horren muga, edo benetan esaten dugunean sinisten dugula, sinisten dugu? Eta horregatik hasi ginen pensatzen, benetan etorriko balitz gizon bat, sinistuko genuke ala ez? Eta ze iskanbila montatuko litzake inguruan. Ez? Eta hemen azkenean jende arrunta dago historioan, eta Jainkoa etortzen da oso jende arrunta, eta zer gertatzen da, ez? Gauza horiek gertatzen dira. Eta historia hori kontatu nahi genuen, ez da? Bi emakumen arteko nahi nuen, udaleku erlijioso batzuen historia kontatu, eta udaleku oidan bi emakume maiten imintzea, eta azkenean Javiren eta nire ideiaren artean, pixka bat sortzen joan ginen, eta Hollywooden izan ginen, gainera, Nueva Yorken izan ginen, eta Broadwayen, eta musikala asko ikusi genituen, eta antzerki asko, baina oso ez baterez mainstreamekoak, bastante undergroundak ziren, eta dena nastu nahi izan genuen, eta Whitney Houston erantzi genion, eta gero Lara Antzokian badago eskailera handi bat, eta pensatu genen, hemendik agertuko da Jainkoa, eta nola imaginatzen dugu Jainkoa lentejuelakin, eta makillatuta, begi esan guk imaginatzen genuen, izarra handi bat bezala, ez? Ze Dios Jainkoa klasiko bat da. Eta baitaren nahi genuen izatea izar bat, pixka bat, modaz pasatakoa, ze fedea ere pixka bat modaz pasata dago. Eta orduan ematen zuen, irudi hori, egiten zuen showa, ikuskizuna, pixka bat modatik kanpo zegoela, edo etzela oso gaurkotasuna handikoa. Eta pensatu genuen, eta zer kantatuko du, betiko maitasunari buruzkoa, beti erekoa, eternoa, eta horret horri zitzaigun Whitney Houston. Eta orduan pensatu genuen, zergatik ez, kanta dezala Whitney Houstonen abesti bat. Eta horrela pixkanaka ideia bat bestearekin lotu genuen. Noski Jainkoak kantatzen badu, orduan musikala izan behar du.
Eta gero Milagros monja ere hor dago, eta hasi ginen berarentzat talde bat bilatzen, eta pensatzen bai, berari presuntos implikados gustatuko zaio. Eta konturatu ginen musika gustoak, estiloak hain desberdinak izatean, konturatu ginen, hori ondo dagoela, ez dugula errudun sentitu behar, bakoitzari gauza gustatzen zaigulako, eta bide desberdinak jarraitu nahi ditugulako bizitzan, guk errespetua hitz egin nahi genuen, eta errespetua hitz egiteko errespetu eman behar da. La llamada, behintzat antzokia, txueka guztiaz gain, familiak jundira ikustera, baitaren monjak ere bai, monja asko egin dituzte argazkiak gurekin, estreinaldian Ana Obregón, El Pequeño Nicolás eta Iñigo Errejón zeuden lehenengo lerroan, eta gero monja taldeak, gero ezkontzera dijoaz despedida bat, lagun gehiak, beste lagun batzuk aurtxoekin, egia esan, adin ertaineko gizonekin ere oso ondo konektatzen du, eta ez dio inorri erasotzen. Sentitzen dugu guretzat modernoena dela gogoeta egitea, baino eraso gabe, guztiok inklusioan. Zuk norbait kritikatzen baduzu, ez da zure filma ikustera joango, eta zu nahi baduzu gauza askori buriz hausnartzen duen film bat kontatu, maitasunetik egin behar duzu. Maite duzu norbaitek zure ideiak ulertzean nahi baduzu, maitasunez hitz egin behar diozu. Azkenean gogoeta zen, bide bat errespetagarria baldin bada eta zoragarria eta pertsona batentzat oso eroa baldin bada, adibidez, bizitza jainkoari eskaintzea, beste bide bat, adibidez, sexualitatearen esnatze hori, hori ere errespetagarria da. Eta orduan guk nahi dugu, jende epaitzeari utzi, denak errespetatu, pentsatu inongo biderik ez dela eroa, guk azkenean esparru pop batean jarri dugu erlijioa, ze hemen Espainian oso pop da erlijioa, eta hor erlijioaren esparru horretan jarri dugu pertsonen ametsei buruzko ideia bat, ez da? Bakoitza bere ametsa jarraitu behar ditu, eta garen bezalakoak izan, eta ametsa jarraitu. Eta orduan, itxuraz erlijiosoa den historia batek, hainbat geruza dauzka, hainbat irakurketa, eta nik uste oso sakona dela. Niretzat oso sakona da film hau. Esan dugu horretaz gain, diskursoa oso ikasita dugu, 4 urte daramatzagu honi buruz hitz egiten, eta bai oso ikasita dugu esan behar duguna. Galdera gehiago? Kaixo, Irene Grande naiz, Zapato a la Cabezakoa. Gauza bat galdetu nahi dizuet, zein da desberdintasuna antzeslanaren eta filmaren artean? Ez dut ikusi antzeslana, baina esan didate oso antzekoa dela, eta jakin nahi nuen nola izan den lana, ze desberdintasun izan dituen lan horrek. Hitzegin aktoreekin, ze beraiek dira lan egin duten akor, ze zeramatzaten 4 urte antzeslana egiten, eta orain zinemarako jauzi egin behar zuten. Eta hori zen zailtasuna, ze ohitura asko zituzten. Oso desberdina da, bi lenguaia desberdin da, antzerkian keinuek eta hotxak azken lerroraino iritsi behar dute, eta zineman gutxiago gehiago da. Zorionez 3 urte geren amatzan pertsonaia horiek egiten, eta horrek asko lagundu digu, baina asko utzi behar izan diegu gure buruari ere, antzerkiarekin konparatuta. Belenguaiak oso desberdinak dira. Nik uste dut funtzioaz ahaztu egin behar izan dutela. Izan genuen eszena bat antzerkian, eta filman ere oso parregarria da, baina antzerkian hortxe duzu publikoa, berak ematen dizu ritmoa, parreak daude, txaloak, eta setera iritsi ginen, eszena hori oso ondo ateratzen zitzaigun, eta setean ez zuen ondo funtzionatzen. Eta ez genuen ulertzen, zergatik ez zuen funtzionatzen, eta azkenean
hautsi egin behar izan genuen ohitura, egiten genuen modu hori ahaztu eta lehenengo aldia izango baliz bezala egin eta berriz ere magikoa izango baliz bezala bizi. Eta horrela izan da film osoa. Egia da, zinemaren historian gehien ensaiatutako filmea dela, pertsonaiak oso aberatsak dira, ñabarduraz beteta daude, gu maiten minduta gaude pertsonaiekin. Geste gauza zoragarri bat eta opari bat izan da, denbora guzti honetan, antzezlana egiten genuenean, gauzak pixka bat arago joaten ginen, ezta? Eta pentsatzen genuen nolako izango litzateke pertsonaia hau bere etxean, eta azkenean filmak eman digu aukera pertsonaia horri buruz gehiago erakusteko, eta opari bada pertsonaiarentzat eta baita ere antzeslana ikusi duten pertsonentzat, ez zerbait gehiago eman diegulako. Ni asko haserretzen nintzen ere buruarekin, ze esaldi bat 1000 aldiz esana tono berean, errodajera iristen nintzen, botatzen nuen esaldia eta esaten nuen ez, oso gaizkiari naiz egiten, ez dut sinisten esaten dudana, eta orain nola egin behar dut ohitura horrekin hausteko, hori zen gure desafioa. Guri gustatzen zaigu, guk errodatzen duguna, elkarrizketek berriak ematea, ez da? Aktoreak harritzea esaten ari direna, ez izatea unean uneko gauza bat. Egia esan lana zaila da proiektu honekin, eta iseritzen ginen eta esaten genuen ez esan hau eta hau aldatuko dugu. Anari esaten nion, Ana, txunditu nazazu, mesedez. Hori izan zen lana, txunditzea, harritzea, berriz maite mintzea, eta lortu dugu. Eta Richardrek jarraitzen du jainkoa izaten antzokian, duela 4 urte. Ez dut ezer roberik egiteko egia esan. Oye, pero estás feliz, ¿no, Richard? Baina pozik zaude, ez da, Richard? Oso pozik. Nik gogoan dut eszena bat, Makaren ari zen eszena horretaz hitz egiten. Gertatzen da, Graziaren pertsonaiak esaten duela. Grabatzen ari zara, ez dara egongo hor Susana Romero. Eta antzokian telabeltz bat dago, eta badakizu ez dagoela hor Susana Romero. Baina kamaran ikustean konturatu nintzen, egia izan behartzuela, pertsonaia ikusten ari zen horretzeo goela inor. Eta hori izan zen aldaketa bat. Esan genuen, ez, goazen egitera egitan, benetan egitan, goazen entzutera zer dagoen berria hemen. Eta orduan gure lana izan da saiatzea taldeari entzuten, gauza berriak entzuten, ekoizleak, aktore taldea, beraien intuizioak, eta gu horregon gara eta esan dugu, arriskatu gaitezen. Eta horregatik produktua desberdina da, eta nik uste osatu egiten duela aurrekoa, eta begirada nostalgiko bat botatzen du, ez da? Baita ere begirada sakonago bat, ze zinemako 4 izarren lehenengo planoak ditu. Eta 3 traje berri oso politak, eta lentejuela asko, nola ez? Ez dakit norbaitek antzeslanaren eta filmaren artean antzekotasunak ikusten dituen, baina nik ez nuen, nik oso argi nuen ez nuela antzeslana ekoitzi nahi. Nik nahi nuen beste gauza bat izatea. Nik Los Javisai esan nien, nik nahi nuela zerbait asko zeren naturalistagoa izatea. Antzerkiko abstrakzio horretatik ateratzea. Eta nik uste dut melankolia hori, horrek asko lagundu duela, eta nik uste Los Javis bikote bezala lan egiten dutenetik asko hasi direla. Miguel Amoedoren errua ere bada, gauzak hain politak izatea, baita ere talde osoarena. Leibaren musika ere oso ona da. Musikal bada, abestiak daude, eta hori ez zegoen antzeslanean. Bazegoen jainkoaren soinu banda, baina ez gauza berri asko daude. Nik uste bilan oso desberdin direla, oso pozik nago filmarekin, asko gustatzen zait antzeslana, baina filmean lortu dugu zerbait desberdinak kontatzea. Pertsonaia berriak daude, eta diskurtso berri bat ere bai badago, eta diskurtso horren bitartez la llamada edozeinen gana irits daiteke.
Eta hori desberdina da, desberdin garatu da hori filmean. Oso harro nago hauekin. Nik uste bi jabiak oso sobrenaturalak direla, naturaz gaindikoak. Ez nuen inoiz halako bikoterik, halako zuzendaririk aurkitu inoiz. ¿Más preguntas? Galdera gehiago? Pila bat hitz egiten ari gara, ez da? Egunon, Imanol Troiano, Diario Baskotik, zuzendarientzat galdera. Zuen lehenengo film luzea da, nola izan da antzeslanetik film bat zuzentzerako aldaketa edo jauzi hori? Ez genuen ezer zuzendu, hasi ginenean pentsatzen film hori zuzendu genezakeela. Eta orduan esan genuen, venga, goazen zerbait desberdina zuzentzera presiorik entzeko. Eta Pakita Salas egin genuen 5 kapituloko seriea. Eta dagoeneko entrenatuta, Pakita Salas ondo atera zaigula ikusita, filmaren errodajeari ekin genion. Nire ustez, Miguel Amoedoren laguntza oso handia izan da, eta galdetu esan genion, eskuzabala zara? Nolako argazkilaritza zuzendaria zara? Erakutsiko didazu? Ez da nire lehenengo galdera, taldeko jende askori galdetu diot hau. Eta Migek baietz esateaz aparte, etxera etorri zen 3 hilabetez egunero, eta egon ginen filma planifikatzen, hitz egiten, teorizatzen, eta hori gertatu da talde guztiarekin asko lagundu digute, ze guk ez daukagu arazorik esateko, begira, hau ez dakit egiten. Eta hori oso baliagarria izan da zuzentzeko unean. Zerbait esan nahi duzuzuk? Ez, oso ondo azaldu duzu. Guk ahalegin handia egin dugu, ez genuen film teatral bat egin. Film askori gertatzen zaie eta guk ez genuen nahi hori gertatzea. Kamera nun jartzen genuen, nola mugitzen genuen, nola txikitu dugun, xeatu dugun eszena bakoitza, nola erantzi ditugun pertsonaia berriak. Asko jandugu buruan lan handia egin dugu film bat izateko, eta ni oso harro nago. Eta gainera aurre egin behar izan diegu eskuzabaltasun handiari. Oso eskerronekoa izan da jendea gurekin, jende asko, Planeta adibidez, filma ikusi gabe sartu ziren buru belarri, Televisión Española ere bai, haiek gabe ezin izango genukeen egin, eta ez hori bakarrik, gainera askatasuna eman digu, adibidez, Televisión Españolak askatasuna eta konfiantza eman digu. Nik ez nuen aktore zerrenda aldatzeko asmorik, eta ez denari baiet esan digute. Eta gure inguruan denek eman ditugute konfiantza hori, eskuzabaltasun hori, askatasun hori, eta ez da normala. Guk askatasuna izan dugu, hankasartzeko, gauzak egiteko. Beste galderarik? Bukatzen joan behar dugu, baina Jotxe Korbatxo hemen dagoenez, ekoizpen taldearen kide gisa. Film honekin gauza oso politak ari da gertatzen, ze aurkeztu aurretik fenomeno bat da. Mundu guztia dago sare sozialetan, mundu guztia da La Llamadaren oso aldeko, eta hori oso bitxia da. Barkatu, berandu iritsi naiz, Bartzelonatik natorreta kostatzen zait handik ateratzea, eta batzutan sartzea ere gustatuko litzaidake Bartzelonan diskurtso hori zuek egin duzuena zabaltzea, ez? La Llamada oso berezia da, atzean duen talde guztia oso bereziak direlako, bi jabiak eta talde guztia. Ona iritsi naizenetik hitz oso politak entzuten ditu, maitasuna, errespetua, askatasuna, ikastea, beraiek eskuzabalak izan dira. Zuzendari hasi berriak izateko asko ikasi dugu haiengandik, eta esaten digute, zuek ofizio honetan denbora asko daramazuela, zer ikasten duzu ofizio honetatik? Ikasi dut ofizio honek pasioa daukala, ikastea, pasioa, maitasuna hori guztia daukala, eta horregatik ateatzen dira gauzak hain politak. Lara teatroan hasi zen zerbait hazten joan da barneko ilusioagatik, maitasunagatik, eta horrek erakusten du horrelako toki polit batean, Donostian, ikasten dugula bizitzen filmak egiteko, baina filmek ere balio digute
bizitzeko. Eta kasu honetan, Enrique bezalako jendeak, Kike Maello, Jorge Javier Vázquez, egia esan, ekoizleak oso bitxiak gara hemen, niregatik hitz egiten ari naiz. Gauza asko elkartu dira hemen, eramaten gaitu pensatzera zergatikan hasi ginen, ikuskizunaren mundu honetan. Eta hori gogorarazi digute, kutsatu digute gogo hori. Egia esan ez dira bi mutiko, bi gizon dira, txundituta gaude beraiekin. Eta zoragarria izan da, hauekin lan egitea. Eta orain nahi duguna da publikoak ikusentzule gozatzea lan horrekin. Ez dauka zer ikusirik antzeslanarekin alde batik, baina erabat lotuta dago. Beraiek beren modura azaldu dituzte gauzak, eta guk esan dezakeen gauza bakarra da eskerrik asko, beraiek ere asko esaten dute. Proiektu hau benetan berezia da, eskerrik asko. Y también queríamos agradecer nosotros al festival. Eskerrak eman nahi dizkiogu zinemaldiari ona ekartzeagatik. Inoiz ez genukeen pentsatuko, hori gertatuko zela. Harrigarria da ikustea gurea bezalako film bat hemen dagoela, eta gaurko egun ez dugu inoiz ahaztuko. Komedia bat eta emakumeena, zinemaldi batean, ze ondo, ez da? Ze ondo. Eskerrik asko Donostia zinemaldiari. Eta gaina musikala emakumeena eta musikala dena dauka film honek. Amaiera emango diogu prentsaurrekoari, denek dute egun luze aurretik, badakizue, Televisión Española hor buru belarri la llamada babesten. Orain lehenengo katean Somos Cine, orain Anek Corazon egingo du lehen adierezatako setean, atzo Belutxirekin izan zinen, Monika Belutxirekin. Nik ikusi nituen Monika Belutxi eta Ane Gartiru batera oinez, pasiatzen, eta esan nuen, planetako bi izarrak, nik nahi du beraien film bat. Eta Días de Cinen ere izango duzue, 9:10 gutxitan programa berezi bat, baita ere asteroko programa mentxe egingo dugu Donostiatik. Zerbait gehiago esan behar dut? Eskerrik asko, gozamena izan da zuekin hemen egotea, eskerrik asko ona etorri izanagatik.